Iritsi da buruz burukora zein pasako dian esateko ordua. Bat eta hiru, sustrai kolina! Eta bigarrena, Angel Mari Peñagarikano! Bueno, lehenik eta behin, librean kantatzen utziko diegu, nahi duten doinuan, neurrian ez, neurria kopla bai dugu gaurkoan. Ea ba, 3 minutu. Nere izena aipatu arren, oso modu egokian, ara noni aurkitzen naiz oain, nahi ez nukeen tokian. Peña da bersolari bikaina eta ikaragarria, esaten du irabaztea are ez da erakargarria. Buruz burukoa jokatzen ni, hemen ez da berriketa. Sustraiko linazu lasai egon, 8. aitzera eta. Mesedez aurre hartu idazu, ene lagun Angel Mari. Nik luzaroan eutsi nahi diot nere galtzaile famari. Ez da erreza egin ditudan, plazadanak kontatzea, baina ore handiena dut, sustrairekin kantatzea. Bada eman ezazu guztia eta oreak laga, txapelketa bat irabazteko zure azken aukera da. Lehenago ere nik izan nuen hortik nahiaina etekin, ta irabazi egingo aldut 56 urtekin. Babai irabaziko duzu gaur txorakeria lagata, zintzarria zuretzat uzten dut edukazioa daukatza. Ba oraintxe ni hemen nengoen oso zalantzan jarririk, eta galderanik egin dizut ea joduen zintzarririk. Mesedez zintzarria Peñari eman ezaiozue, ai, zarrei lagundu egin behar zaie, eta elkorrei ere bai. Baina ez pentsa pozik nagonik, zuk neri zarra deituta, ze zarragoa zuk dirudizu, burura begiratuta. Asko poste naiz, pixka bat kostatu zaigu, zurik eritan aritu gara, jendeak odola nahi du. Nik sinisten dut eingo naizela hemen zintzarriren jabe, buruz burukoa egin behar da batez zurik erik gabe. Jantzi ezazu bazintzarria, ta jantzi ezazu hemen,
zure Andreak jakin dezala momentu oro nun zaude. Hau da zure gaia. Aitarta baten balantzak, nora ezaren zalantzak, baina morboak balio duta, xupa ditzadan behatzak, xupa ditzadan behatzak. Tarta eta ni urkoak, berdin du gaitu gaurkoak. Bata bestea ezote gara bajateko modukoak. Bajateko modukoak. Ordean ere tipoa, dugu interes finkoa, ni bai nauzue tarta zuri bat, kandelata guztikoa, kandelata guztikoa. Sensuala sigara, ai, baina ez dut hor geratu nahi. Hau probatzeko ederra baita, ta botatzeko ere bai, ta botatzeko ere bai. Tarta bat botatzerako, bi aldiz pentsau beharko, nata gehiegi egon liteke, ama virginarentzako, ama virginarentzako. Mesede edo kaltean, kopla saioen katean, nik tartari sosegin nahi nuke, trena pasatu artean, trena pasatu artean. Baina trena ez datorrenez, bere asmorik onenez, gaurkoan tarta jango aldugu, igeldotarren omenez, igeldotarren omenez. Herriak zartuta sortu, baratzeak basamortu, aste honetan igeldo izan da, eta laizter azken portu, eta laizter azken portu. Hau da zure gaia. Bete behar det papela, bai polita daukatela, esan aizuten zartu eta umetu egin aizela. Pistola honi begira, datorki bihotz erdira, gure semea eta lagunak olaxe ibiltzen dira.
pistolarekin kakoa, nahi nuen bezelakoa, pistola honekin egin nahi altzuen, juaristik atrakoa. Pistolarekin onela, estuasunez nagoela, zeren gaur igual esango dute, ni terrorista naizela. Horretaz nahi nuen mintza, nolakoa dan bizitza, jadanik ziegan egongo nintzan, Iruñan bizi banintzan. Nien egon honen eske, zertako ekarri hainbeste, zuek ere igual joango zerate, kontu zibili zaitezte. Euskadiko une beltzak, alaxe iruditzen zat, bideokamara gehiegi dago, eta pistola zuentzat. Iritsi da buruz burukoa. Presta zaitezte lehiaren azken gailurrerako. Horregatik, ze pasatzea? Horregatik eta gauzak egiteko beste modu batean sinesten degulako, eskatuko dizuegu bioi eskua ematea. Eskua ematea eta are gehiago eskua emanda egoteko. Ze politia dauden, Gaia, eta ea ze inspiratzen dizuen, orain gertatuko den hauxe da. Argia itzali da, ta ahotsak suabe, peña zure eskuak, izerditan daude. Izerdietan daude, iluna ikustian, honen zai egonaiz ni, bizitza guztian. Lehen esan duzu soila, daukat buru gaina, ta gauez ikusten naiz, egun argi zaina. Sustraikin egoteko, orain dut parada, saio alkaiza baino, ederragoa da. Normala egotea, enamoratuta, ilargia daukazu, eskutik helduta. Benga estutu zazu, nahi duzun guztia,
zure ilargia da, nere eguzkia, nere eguzkia. Benga estutu zazu, esaten didazu, baina estutu behar dut, eskua alazu, eskua alazu. Estutu egingo nazu, eskaeran truke, estuasun itxasoan, itu egin nahi nuke, itu egin nahi nuke. Itxaso haundi baten, fin-fina da baga, elkar preso gaudeta, denok tantak gara. Bazure bihotz horrek, hau entzun dezala, zuzera nere uin, ta nere kresala. Argitan amesten dut, itxasoarekin, ta ilunpetan konforme, Rio pesterekin. ko Kopla Txapelketako irabazlea Sustai Talira! Txapela eta guzti. Egan joan dira koplak eta pastela, hau da kategoria ta hau nibela, nork esan zuen Zarautz pijoa zela. Naizta ez izan moda gaurkoa, ta ez atera maila bat puntakoa, neretzat hau da gure errelatoa. Baina beketik kanpo bada bizitza, ta hobe luzaroko baldin balitza, gora lan bolondresa ta herrigintza. Naiz eta lehen Ainoak egin erregu,
ekaitz eta ekinei beira gaudegu, beira gaudegu. Guztiok putzu zulon nahi zaituztegu. Hartu baino lehenago latoso fama, hau da azken agurra takito dana, takito dana. Mil esker guztiei ta musu handi bana.